Jaki Onekiko zaletasuna eta jende berria ezagutzeko gosea elkartzeragoaz. Saltxari beldurrik ez dioten hiru sukaldarik, euren teknikarik onenak erabili behar izango dituzte, gonbidatuaren gustua limurtu eta elkarrekin afaltzera joateko helburuz. Sukaldariek, gonbidatuak aukeratutako bi plater kozinatu behar izango dituzte, baina zailtasun batekin. Errezetarik gabe. Ni sukaldean tradizionala naiz, baina jendearekin esperientzia berriak bizitzeko prest. Italiarra, mexikarra, turkiarra, denetarik prestatu dezake norbait txunditzeko. Sukaldeko tresna bat izan beharko banintzateke, sua izango nintzateke. Oso pertsona alaia naizelako eta txispa askorekin. Baina hori bai, kontu zibili beharrekoa. Gonbidatuak plater bakoitzaren egilean nor den jakin gabe dastatu eta erabakiko du zein den jateko modukoa. Baina sukaldariek emaitza aldatzeko azken aukera izango dute. Postrea. Saria, puntu gehien lortzen dituen sukaldariarentzat. Afari ezin gozoagoa gonbidatuarekin. Berehala jakingo dugu erantzuna, orain jateko modukoan. Saioa Itxaso eta Rosa, kaixo! Kaixo! Ongi etorri jateko modukoa saiora. Ze, prest zaudete? Aitz prest. Aitz prest. Beti prest. A ber, zuek ezagutu nahi zaituztet, saioa, zuzara kuadrillako saltxeroena, esan didate. Hori erratu dute, bai. Bai, ez da. Eta zergatik, daukazu fama hori? Ez dakit, ni beti animatzen naiz esperientzia guztitara, erraten diazu joan ez dakit nora joanen naiz, ez dakit, ni prest nago esperientzia berriak bizitzeko eta animatu beti. Saioa naiz, 21 urte batzu eta berakoa naiz. Oso pertsona urduria naiz eta genio bizia dut. Sukaldean ez naiz sobera berritzaia, baina ez dut aukerari galtzen jende berria ezagutzeko. Itxaso, impultsiboa zarela. Bai. Zergatik? Jo, ba, guztia ez daitelako bizitzan pila bat arriskatzea. Eta eozer gauza egitea. Itxaso naiz, 19 urte ditut, eta lezoarra naiz. Nahiko pertsona impultsiboa naiz, eta improvisatza ere gustatzen zait. Sukaldean dakidan guztia, ama eta monak erakutsi didate, eta baita jendea limurtzen ere. Rosa. Kaixo. Orain isil-isilik, zaude, baina, aizu, isiltzen ez den horietakoa zarela esan didate. Bai, bai. Momentuetan hor, sartu behar genaiz. Bai. Bai. Eta gaur etorriko den edo ezagutuko duzun gonbidatua zer nahi duzu? Berritxua hitz egiten duena edo isil-isilia? Berritxua izatea nahiago dut, baina berdin zait, ni beti galetzen nago. Rosa naiz, 21 urte ditut eta donostiarra naiz. Kazetaritza ikasten dut, jendearen historioak entzutea eta kontatzea asko gustatzen zaidanako. Nire ama sukaldaria da eta bera erakutsitako guztia gaur erakustean ator. Aizue, prototiporik bal daukazu, eh? Prototiporik ez, bino bai egonez muti horiekin orokorrean izan dire berdintxua. Osa, morenoak, begiarriak... Altuak edo... Estándar. Estándar. Ni todo lo contrario. Altuak. Estándar ez dakiz zer den, estándar. Ez sobera altua eta ez sobera basiua. Neurrilan, ez da? Itxasokin agit sintonia ona sentitu dut, bizigara nahiko hurbil, eta iaran bai sentitutela berekin filindo hori nahiko berdintxo garela izaera aldetikan, eta ez dakit, agitzalaia ditu zait, hurbila eta agitzongi. Bueno, zuek ziur aski gure gaurko gonbidatuak, gaurko mutila ezagutzeko gogoz zaudetela, ez da? Intriga bai. Bai, eh? Bai. Ez dakit zergatik pentsatu dut izatea surfero bat, ez dakit zergatik, ez galdetu. Gero ere atsegina izatea, ondo tratatzea guztiei, eta ba, ukitzea gogoak denak ezagutzeko eta ondo pasatzea. Tira, Baneskok, zer esango dizuet, gonbidatuaia helduko da oraintxe bertan. Bera, bere buruarekiko segurtasun handiko pertsona da. Umoretsua eta oso gertukoa. Bera, Zumaiatik dator. Gurekin da, Cristian. Kaixo, Cristian! Aba. Ongi etorri gure sukaldeetara, zemoz? Ondo. Ondo. Eta oso posika nire izan. Bueno, jateko gogoz? Bai. Eta jende berria ezagutzeko gogoz? Beti. Cristian naiz, 22 urte ezkat, Zumaiarra, Tito edo Papi deitzeaten, asko lebatzetelako, hori esatu dute.
segurtasun ondia dokat, eta bueno, hone etortzen naiz, ondo pasatzea eta jende berria zautza. Zu, frukaldaria, kemen dauzkazu? Ze? Garra. Panorama erra ikusten duzu. Bai, hori bai, hori bai. Bueno, eta zuek nola ikusten duzu? Guapoa. Beka, lehenengo iritzia. Guapoa. Majo, oso estilo la tipo chulito eta gero bastante altua, hori gustatzen zaite bai, eta oso simpatiko eta bai oso. Alaia. Alaia. Fisikoki, ez alaikeu, rosa eta itxasu gustatzen zaizkitela bien. Momentuz. Chulito ematen du, eh? Cristian ez da nire prototipoa 100%, baina ez naiz izten ezertara eta ezagutuko eta jazer gertatzen den. Nik erraren un baula rollazo, osea, jauzteko modua bintzat, gustatzen zait. Ondo. Kamiseta estilo hori eta zapelan atola ezagitu zait bazula rollazo. Dai. Bueno, kozinatzen hasteko prest, ez da? Beti. Badakizue, iruna plater prestatu beharko duzue, Cristianentzat, Cristianek aukeratutako bi plater, eta gero azkena postrea zuek etxetik ekarritako errezetarekin egingo duzue. Cristianek dastatuko ditu, eta puntuak emango ditu, baina sukaldaria nor den jakin gabe. Gauza bat esan behar dizuet, hemen sari bat dago. Afari bat, elkar banatuko duzuena Cristianekin. Noka falduko du azkenean Cristianekin, ba, puntu gehien lortzen dituen sukaldariak irabaziko du saria. Lehenengo platera. Ez esan, Cristian, baina pistatxo bat emaidezu. Gazta, no? Gazta. Gehi ezin dut esan. Gazta pila gusta ez zait. Gustatzen? Pila bat. Bai, niri bai pila bat egiarran. Bai. Ardu nondo. Baserrikoa. Neri ere bai, gertatzen zait. Fuertia, ez? Bai, suabeak hobeto, nire ustez suabeak. Ez que suabeak, bere puntuak, berez. Bai, bere puntuak. Fuertiak, bai, guau. Eta suabe hasten dienak eta gero intentsitate egotzen doa zenak, bueno, bueno. Ni pensé que Cristian no llega con Adela, ¿eh? Es Adeleno. Suave, suave, flow, flow. Panagero. Racatunga. Era intento, vale. Gero racatunga. Ni ne saltxan, que si vacileo, indirecta, que ta ya ni que usted camela tuyo, dala. Sukaldariok, iru, bi, bat, jaso kutxak. Zer? Hasi dira, usain zen. Zer? Lehenengo impresioa edo iritzia. Itxaso? Bai. Zer? Zer ikusten duzu hor? Ematen du sorgintzopa bat bezala. Sorgintzopa? Sorgintzopa. Hemen denet, hau ez dakit. Pozima bat ingo zuzu. Hau eta sorginak, eh? Zu sorgintzeko gainea. Oh! Cristian sartu da txulito-txulito, baina nik uste urdurintasun puntua nabaritu diot. Esan niten nian itxaso, pozimarena, espero, ez gezer txarrik egertat. Saibaz, zeitzura hartu diozu horri. Nire gierran onjuak eta holko hauzak nia ez diatez gora graza egiten, baina bueno, sukaldatzea izango da erronka bat, hau, no? Nik uste lehenengo errezeta honen erronka izango dela sukaldatzea arkadarik eman gabe, edo, bueno, behintzat ongi egotia. Zer kozinatu beharko dute? Risotoa. Esan izu ezen bezala, gustatzen zait. Errealia, ja pista bastante esan. Italiara joango gara orduan. Bai. Niretzako risoto bat egitea, bai, osa konkistatzeko manera izan daiteke, baina hori gaizki egiten baldin bada, buf, desastre hutsa izan daiteke hori. Eta zergatik risotoa? Justo bi lagunda eskat, Ian da Mikel. Zumaia radiana, baina Italia radia. Zuen omenez. Zuen omenez. Hori da. Orduan, hau, risoto hau jaten duzun bakoitzean, zure lagun minioiek edo? Ze, erronka handia da, zuentzako? Ez. Asi dira ja, irrifar urdurioiek agertzen eta... Baina berak asirati daka irrifarroi, eh? Ni bijatu nahi. Ni urduri dago, urduri dago. Urduri? Ez. Normala, eh? Irunizka guapa ikusi dituta. Ez, enteramente... Puede ser. Ez desuete zaitu izango. Pasatilla puntu bat badauka, baina jo hasi da filosofeatzen platera asko gusta dezaizkiola eta nik uste puntu hori badakala. Sukaldariok, adi, iru, bi, bat, lapikoak zutak. Cristian konkistatzeko nire risotoak gazta pila batera bango du. Itxaso zinean, ez? Bai, itxaso. Irakaten gazka? Bueno, ez ikasten nao. Nao, zerrena nao, ez duzen, txikiena. Lehen ezkuntza. Zirurtetik amea birtutara, jo bai abeslaria naiz. Bai. Zuzo kompartitza du musikakin, eh? Abeslaria zea? Ez. Dantzaria naiz, azkenean. Dantzaria zea? Ah, bera.
Bera dantzaria da. Ni abeslaria naiz, suena la campana. Así que dones tierra. Bai, bai, bai. Txik aztezu? Kazetaritza, hemen lehioan. Epa, eta, oza, zena zuen, telebista grabaketan bizela, kamarakin edo o kazetari normal. Gehiago gustatu zait, periodikoan lan egitea eta horrela. Nahi. Bai. Lehenengo kontaktua izan da, sobretodo, Itxasorekin, eta hor geratu gara saioetan nik, en plan, zer egiten dugu, baina gero beratorri da, eta oso jatorra izan da, orduan, ba, espektatiba, pues, ikusi pixkat gaizki hori, baina gero oso ondo portatu da. Nola ikusten duzu saioa? Baina, nire aiztorpia naiz, orduan, edozen momentutan nabala sartuko dbiantzan edozen gauza. Nire amak erran ditzu kaldaria da, eta erran dit kontuz, suakin, ze, vamos, edozen momentutan distraitu, eta... Bertatu zaizu lehenengo alditan, bapaten erre, motibo bat. Nik izan un susto bat, egon naiz urte batzutan residenzian bizitzen, ikasten un bitartean. Bai. Eta ordu nahi nintzen, pues, olilloak endola patata frijita dola egiten, eta konturatu orduko erorizten olillo pixkot zura, eta vamos, lien lapi... Eta, klaro, hor da, saltatzen bali madu alarmak, residenzia guztia ustu, bomberuak... Lehenengo hitzak urutatzuk jogulekan, aber, egiarra izan da gutxi, ze gelditu da gehiago itxasoren gan, ordu nerekin etorri azken momentuan. Eta egiarran aski ongi, osea, aski hurbila ditu zait, ongi erori zait, eta gustatu zait bai momentori. Zuk gehiagorik ezin duzu ikusi, Kristian, zek gero badakizu, dastatu behar izango dituzu platerak, sukaldarian orden jakin gabe. Eta bestela ere gozioa zertzen naiz. Gortzen zara, eh? Berriketa gara, mesedez, gero izango gara berriro zurekin. Gero arte, aio, aio, aio. Aio. Lehen prototipeko dagoa, maso menos dia, baina, bueno, ez dago gaizki. Morena guztaz eskit, baina beti tendentziak at, rubiekin eroitzea eta... Bai, debilidade.hori bakaz, bai. Neskak, nabaritu duzu igual batekin feeling gehiago izan duela, beste batekin baino, venga, neskak. Ni nabaitu nerekin tentsio puntu bat. Tentsio? Bai, nik ere ikusi dut, eh? Bai, bai. Urduri jarri diozu saioa. Zure begira horre. Zai, baina zure ibilintzara horberekin bazileo puntu horretan ere gaizto, gaizto. Baina ni tiratuet gehiago. Nik fijatu naiz eta Itxasorekin asko egon daizketan, baina gero hor ikusien zaioarekin atrakzio asko eta ojo kuidao, eh? Ez dakit hor zerbait gertatu daiteke. Gauza bat esan behar dizuet ba, Kristianen gana joango naiz. Ai, gero kontatu zerbait. Bai, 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 bai. Zuei buruz zingo dugu, eh? Bai. Bai. Ai, ai, ai. Zukon gitzegin, eh? Zukon gitzegin. Beraren gana noa eta laster arte neska, gero arte, aio! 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 Nik uste Kristianek feeling gehiena izan dula Itxasokin. Eta bai guztu du berekin igual enkajatze aldula gehiago izahir aldetik bai. Kristian! Ehei! Ehei! Zimoz! Zu ondo, ikusi zaitu? Jode, augusto begia izan da. Jode, augustora, eta neska? Bara, arraia. Energia ona nabaritu dut, baina... Egingo dugu errepasotxo bat, Kristian. Venga, a ver, Itxaso. Iruditu zait oso simpatiko gala eta badala pertsona bat lagunekin ego parrandoan eramateko moguan, da hola, eta... Venga, urrengo titularra, Rosa. Itzen deten abaitek ikuste zaio bastante alegri gala. Egoingo ez impresio oso oso ona. Oso ona. Eta saioa? Saioa... Zer. Ala, irri farri atera zaizu. Saioa... Diferentia, isitzen behar baino geho itzite unian, ba, erakarritu horrek. Konfiantza. Konfiantza transmititzit. Irurak oso jatorrak, baina bat aukeratu beharko duzu. Hau da, ondo pentsatu. Nik hemen, zera mobilean, irurak agertuko dira, eta zuri lehen begikolpean gehien gustatu zaizuna, mesedez, zein den esaidazu. Ondo pentsatu, eh? Ez que behak joko pio eman dit, eh? Honek? Bai. Zer? Bomba bat, tia. Hori da, gehien gustatzen zaizuna? A ber, gehien, oen ez dugu esango hori, baina oen esola atentzua ditutena da nire zelako kabraloka. Ah, bai, eh? Ez da egit, bak ezu. Bomba bat ezela, tipa, eta momentu zer, bai, ditzit atentzua. Ondo esan duzu, Kristian, momentuz... Bai. Hauxe da. Hauxe nahu, gero. Zuretzat bomba, izan daitekena. Bueno, ba... Berari, gehien gustatu zaiona lehen begikolpean, Itxaso. Kaixo,
neskak! Kaixo! Kotilleo! Kotilleo, kotilleo, zer! Kontatu ja orain txebertan zer esan du. Zuei buruz itzein dugu. Are gehiago, lehen begi kolpean gehien gustatu zaiona ere esan du. Bueno, baina esan. Ba, itzein da. Esan orain txebertan, mesedez. Bai! Bai, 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 bai. Pista bat emango dizuet. Venga, venga. Kristianek esan du, zuen artean badagoela bere tankerako pertsona bat. Alaia, umoretsua eta berarentzat bomba bat dena. Filina nik uste izan dula gehiena, ba, saioarekin esango nuke. Adi, sukaldariok, 5 minutu, falta dira. Ostras, zer gertatzen da arrozarekin, Maitia? Ja, eske... Ja, agitz mantxoioak izate, eh? Eko, eh? Bai, bai. Zartagian jaban ditu nosaik guztiak, falta zen azten gazta botatzia. Bordu nik uste denboraz agitzen gehiok egintzela. Eta batean zeukan dena egin eta pues, fiskat estresatu nau, oza, hor ikusita dena egin eta nik negon arrozakin oraindik. Arroza, bai, berandu dotaet, baina mutilekin ni berandu enaiz ibiltzen, eh? Oso ondo saioa! Rosa? Hemen gaude. Azken ikutuan, ba, bai. Hori kontuan hartu, eh? Bai. Denpore ja, denporak aurrera egiten dut, ala Ester, bai. Bukatuko da, eh? Hala, ni listo. 5, 4, 3, 2, 1, denbora amaitu da! Nizuk aldatzen ikusi naiz pixkat desastre. Osea, nik uste nun hasieran bastante ondo manejatuko nula asuntuak, geho nabaritu etezetz, Claudiok ere gogoratu dit pixkat galdua neola, baina, bueno. Zaporez, zegoen ona, ze probatu dut, bino, bai itxura aldetik aneria zen agiz desberdina ze zeon marrona, eta berez risoto bat xuria da, eta bertzena xuria zen, orduan ez dakit ze pauso saldatu duten, ez ze pausotan eman duten denbora gehien, hasi que ez dakit. Nik oso exigentea naiz, orduan nik nire platerrari ez dut probatu, baina, bueno, presentazioa eta hori, ba, nik emango nioke 7,5 edo 8. Eserita dago, A ver, norren adelen bizko. Ai, ama. Zain uste duzu izango la lengua, a ver, motiazion. El saioa. Zuria. Neri, ai. Ez daki zergatik? Bai, saioarena. Aupa, Cristian! Hombre! Ondo? Bai. Earki ba. Dasta gela gau. Iru sukaldariek prestatu dituzte platerra hauek. Eta puntuak eman beharko dituzu, baina egilea nor den jakin gabe. Dastaketari hasiera emango diogu, lehenengo platera hause da, beraz, Cristian. Zuretza. Oh! Neri gara, que vergüenza! Niko guzti ditxura politxoa gara, egia esan. Bai. Lehan, tio. Normal izaten, hoi izatezen, ba, txuriago. Txuriago, bez? Aretita egertatzen. Morenito. A ber. Irugi hartzatia ere hartzen duzu? Ba, A ber, orpegia. Orpegi pixka. Ondo, ondo, ondo. Hola! Ez zaita jatu impresio hori izatea, ba. Italiara ez zaitu eraman. Ez dira, guztiz, guztiz, baino, bai, ba, bai. Tokia, baino, oso egina hori, bai. Jode. Beraz, lehenengo platerari puntuak eman beharko dizkiozu. Itxain, itxain. Asko barrez gaualako, da, trebetasun puntu horregaitik. 6 bat. 8 bat eman goiat. Ondo. Ni guztien un 6 bat edo. Zorti super ondo, pia. Zaporea. Bigarren platera zein den oraintxe bertan ikusiko duzu, Cristian. Hau se da. Hemen zer, beste itxura bat, eh? Hau beste itxura bat. Bai. Bai, uste nirea, bai. Nirea da, bai, bai, bai. Aurrea, honekin. Ai. Nirekin nire randu. Gustatu zaio. Diriri, Italia, Bai. Ondo? Bai, Bueno, a ver, zuria geratzen da. Qué fuerte. Honei emango iot, behatzi. Ay, no. Qué rata. Normala. Ya, se zorrotza da horrekin, Ez baina, beste bat falta zaio, orduan. Italiara eraman. Hirugarren aukera hau. Bai. Zuretzat, Cristian. Dios.
Zerrandu, Dios. Ondo, ondo. Pero Dios de Dios edo de Dios. No, Dios de... De Dios. Bai. De Dios. Bai, gustatzen zait. Gustatuko zaio. Bai, ni gusta baiet. Bai, baina eske gordina dago. Onjoak ere hor badaude, irugi arzatiak. Aurreti, beti, beti. Arrozakien gogortxua, bai. Bueno, al dente. Bai. Baina... Italiarrek esaten dute al dente. Al dente, baina... Al dente, ondo. Baina, justu, bain... Kago la leche, na pillau. Bena matete, baina... Bueno, zein godiu, ba? Zazpi, bai. Nah. Orain bigarren platera. Hau, esan duzu erronka handia izan dela, baina... Bai. Bigarren platerarekin. Ber bigarrena. Jo, eski bigarrena, ja, beraz. Beldurra, eh? Risotoa ja erronka zen. Bigarrena, a ber... Bigarrengo platera azkenian, nire herritarrai... Ai, ama, ez da izango espeziekin dozer baita, ez? Ez, zumaia, ez? Risotto guztiak gustuko izan ditu Kristianek, baina lehen begikolpean gehien gustatu zaion itxasok, sailkapeneko azken postutik ekin dio lehiari. Markagailua iraultzeko aukera du oraindik eta, bigarren errezetan sorpresa txiki bati aurre egin behar izango diote gure sukaldariek. Adi, lehiakideok, adi, sukaldariak, zeren bigarren platera kozinatzen ari zaretela itzorduak izango dituzue hemen gure gonbidatuarekin. Ondo, txalo bat, ondo, oso ondo. Itzorduak, 5 minututan berarekin hitz egiteko aukere izango duzue berriketa gelan. Kristian, peti kaldera bat egoten da bigarren platerean aragia edo arraina. Pista bat. Herrian... Festa bezala hartuta hau. Abai? Bai. Osa, festa bat egiten da Zumaian. Bai. Zer izan daiteken badakizue? Sardina nik uste. Sardina. Sardina. Bai. Sardina, sardina eguna egiten da Zumaian. Erantzuna kutxaren azpian dago. Beraz, sukaldariok, jaso kutxak. Gauza bakarra ez zindutena, oza, ez usaindu, ez jan, da gauza bat, eta testura, eta hola, ez zindu, eta hor du nizun dalo, egiten lan egin barra dutena honek, emeño, bueno. Hola, justu zuz emango izu, eh? Ez que Kristo nazka maten ditu lagarra. Nazka? Nazka, nola? Hola ikusita agian, bai, baino, prestatuzunean, kusu. Lehenengo errezetan tokatu zaizkit onjuak. Ta bigarrenan derremate tokatu zait olagarro. Osa, badire bi gauz karrikan ez zaizkitena gustatzen jateko dozu kalatzeko, ta tokatu zaizkit. Aizu, Rosa, olagarroarekin esperientziarik izan alduzu? Ez zait gustatzen, hasi que... Nik ez zaitin izagin olagarro bat, orduan oso gaizki. Zer kozinatu behar dute? Brotxeta. Baitare purean saltzan. Ah, batatarekin egin beharko bai, duzuen purea. Baina, olagarroa ez da beldurtu behar? Da, lehenengo hartze dugu larrua, bakizu, justu buruak anpartia, hueko zelaka, justu ikusiko zigor. Bakit ez dizue grazik aningo, baina hartze zu burutik an, bustetzezu, ora pare bat aldiz, boze izazpi, da behin sartzeak guan, plagatzezu barruan, bale, irekitzen, eta gero plantxan. Aida. Eta gero plantxan. Neri egiaran olagarro edutzen zait plater zai bat sukaldatzeko eta norbait txunditzeko zaila da erronka. Ez detuzte plater erresa jarri dietenika, baina, bueno, erronka bada arduan. Honetarako, hau guztia prestatzeko 40 minutu izango dituzue. Sukaldariok, zorteon, 3, 2, 1, lapikoak zutan, aurrera! Ez dakit, olagarroa ikaratuko duzun, baina zuek ikaratuta zaudite. Saioa bai, bitatzen nahi da, saioa. Launtza pixka bat beharko du, ez? Saioa, eta... Esaiozu, mesedez, aber zer egin behar duen. Hau, espetu pixkot, ez? Bai. Eta gero, hau, batu bardu bitartin berotzen. Saioa ikusiet, arazo txos eskala, olagarroekin, bai, nazka matezio erako eta gero lagun bendiat. Eta zuen menikam, bale? Zartu pixkot, hola? Bat? Artzen aldut, hola? Bai, hemen ikan txoen. Ai, ama... Maria. Ki aski. Testura horiek eta uf, ez... Kriston, atzera kaematen diaztak ez dut. Berriketak ari lara. Bale.
gero arte. Bueno. Aio! Aio! Ze, badoa, gure Cristian. Artu ez dakegu Cristian Instagrama, ez da? Venga. Orain. Baduzu. Venga. Kuatze megiraz, ea? Egin, torri, torri. Begira, begira. Zer? Cristian, jo, ez egitu epila ditu, ez da? Bai. Zer bat ditu? 2000 eta piko. Moda, dantzaria, aktorea. Nik uste gehienetan baina kamiseta gabe. Bai, gehienetan kamiseta gabe. Kontuz leik eman gabe. Egarra, niri bere Instagramak eman dit pixko patras. Osa, niri bila jendein postureta, ez demorbuzin kamiseta gabe, eta bila maten dit pixko tatzela. Etxera, erantuko modu guen. Cristianen Instagrama hause. Bueno, ya dagoeneko jarraituko duzu edo jarraitzen duzu. Orain dik ez, no voy a hacer la dura. Bera jarraituko dit, fijo. Ni nere sare sozialtan naiz introvertidagoa, da, bueno, ez ditut hainbertzeko horrelako publikoa zeke gotzen. Osa ezait, estilo horretako jendia gustatzen orokorren. Saioa, itzordua. Hanei tokatzen zait. Bai. Eutxi goiari. Venga, neska, goiarte. Ondo, pasagero kontatu, eh? Bai, aio. Lasai, kontrolpean daukat hau eta saioa eta Cristianen artean nola ikusten duzu, eh? Ondo, eh? Ba, o feeling bat, bai, eh? Bai, bai, bai. Badago? Bai. Hor gainera laguntzen Olagarroarekin. Ba. Aba, zeboz? Oie, energia. No? Olagarroekin borrokan. Ez eskerekas. Zeta, akos dugu Instagrame modelo azarela, ez? Benetan? Baiz, ibiligara kotillatzen zuen Instagrama. Tia, beti esan jate galo kameran frentian. Moldoko nitzara eta hori anak. Jue, pues ni argazkilaria naiz. Argazkilaria? Kirolari lotuta gehiago, bino bai argazkilaria naiz. Kirolari tozu? Bai, egiten dut dentikan, pues bizi, mendia eta hola. Igeria eta hola, minio guain nahi du zentratu mendilasterketetan. Erran duzu baita lehen, kirolaz aparte, ustut, entzun dut, egiten duzula dantza baita, ez? Bai, hau zuzen asoafela dantza. Ez. Ba, erakutzi guen zut. Bale, a ver. Azkarro agarrapak zu. A ver. Ba, lehen nahi duzu, hanka bat altza, bale? Estiratu zu, bien sinkronizazio ekin, aurrea. Ah, mira. Aldu zu, kombina ba, hip-hopakin, edo popinekin, robota bezala. Eta berri hola jarri. Mira, nik estilo hori ez bineo euskal dantzak bai iten jo. Nik egiten iten dut, de hecho. Bai, nik herriko jauak, oza, betidan egiten dut. Nik egiaran, bai, ikusi dutelikan dantzan, bai pentsatu dut, ostras, suposatzen un estilo horretako dantzak egingo zitula. Eta gustatu egiaran, bueno, ni ez nahi sobera estilo horren aldeko, bineo, bueno, ongi dantzatzen du. Argazkilaria ara, orduan, zaitek gande ez ezio bat ziten badeu. Apa! Saioa! Zemo! Kaixo! Kontatu? Hori, hori! Ibili gara pixko taletasuna iguruzola hasi, eta indit dantzata dena, osak imaginatzen aduz. Ondo dantzatzen du? Hori importantea da, eh? Aprobaito. Bai, kom aprobaito? Ongi, ongi, ez da nire estiloa, bine, bueno, bere estilu nongi. Ze estilo da, ba? Ona, ze? Ola, zerbait, ola, ez dakit nik olko hau zaketzen. Eza, ez da zure gustu kabari. Tipo TikToken iten diren dantza horietako bat, nik ez dakit. Osa, jabultatu denean itzordutik, ba, oso pozik egonda, gainera esan du egon direla dantzatzen, gauzak egiten, izketan. Egiaran itzorduan ongi egonez, gustora egonez. Osa, tematika ateri dugu, eta gauza honitz komunean genitun, orduan konten. Bueno, dantza, kirola egiteko modu bat, da. Kirolik egiten alduzu, eh? Ze kirol praktikatuko zenuke Cristianekin? Igual igerik eta hola. Ah, igerik. Arropa gutxikin. Ai, jo, lista da, neska. Bai, azkenean, nik uste dut itxasok denbora oro nahi du Cristian ikusi kamiseta gara. Bai, bai. Bai ez? Ba, bai. Ba, bai, hoxe da, hoxe da. Itxaso ikusten da fuldoala Cristianekin, bai, bai. Eta momentu honetan badakizu zer gertatuko den? Rosa, zika. Manua. Ez, itxaso doala. Itxaso utzi dana nik, nik kontrolatuko dut, lasai egon, aprobetxatu, gero arte, aprobetxatuko dut, gira kontatu, eh? Agur, aio! Aizue, itxaso... Animatu dago, eh? Bai. Bai, bai. Gogotxu. Nik uste bi atletatik badagola interesa. Euren artean, bai. Nik uste baiet. Kai,
Kaixo. Hombre, zitxoso, ondo. Bai, ondo. Zemo zolarroa gian. Eta zu, bueno, bai, manejatzeet, manejatzeet. A mi no se me resiste nada. Eta zu, ondo? Ondo, guztu egi esan. Ikustu zu tope oso ustele da horrek bastante kontidatzen. Bai, eres peligroso, eh? Zeretik, egan. Zu, gustatzen zaizu guztia, atratzen zaizu parranda, gustatzen zaizu bestea, gustatzen zaizu bestea. Esan dut, esan dut. Eta platera gustatzen zaizkizun bestela, gustatzen zaizkizu neska probatzea, bai. Originaltasuna gustatzen zaizu beti guztatzen. Vale, vale. Cristian, bueno, lehenesan dezu, ez zaizkizula motorra gustatzen. Bai, nik respeto ongo nun, porque zurekiru ala gara. Baina, imagino, zurekidea nahizela. Kidearekin zesan nahizu? Zurekidea, pareja, laguna, edo zan, alda nahizana. Imagino, asko importai azura. Zure bizitza gehiu importako bit, mazke un deporte, mazke edo zer gaza. Baina, ipia, gusta ez ezkin motorra. Bai, eta respeto ongo nun. Nik kriston ostia pilartu ditut. Baina uste guztietatik altxatzezea. Bai, ala, xea, bizitza bezala ez. Eta arriskatze hori nahi pia guzta ez daite. Nerekin ez zenuke buelta bat emango motorran? Buah, buah. Balin ba de paseo, de txileo eta hola, que no pase miedo, así de tal. Zas esatea ez du, ni juten ez du etxea motor bat ianta ez zinela montatuko? Pentsatzen dezu gainea? Ez, montan guna. Montan guna etxea. Probatzearen bai, probatzearen bai, bai, mantxo ez, bapatian, ebakizu etzen dela guztatzen han beste, da junda, venga, pues vamos a meter pisotón. Ezeka, tia, tampoco es el plan. Pa que agarres más fuerte. Ah, ez erasentzia. Asiran itzorduan esan dit, nerekin motuan elitzatekela montatuko, baina gero hitz batzuk esan eta konbentzitu dut. Etxaso genoke duten itzorduan ondo pasaet, espontanea, eta ne horrek guztatzen zei benetan. Itxaso! Kaixo! Zure zain egon gara, mesede! Bai, bai, ez? Ze? Ze, kamixetarekin o kamixeta gabezita? Kontatu, kontatu! Esan dit, berari pija uste ez ezkiola. Eta, en fin, niga hor bai pija nago, baino ni normalean... Segun humorea, nik asko aldatzet. Pija, pija, ni behintzat ez nahi, zer? No, nik ez da, nik ez. Eia da errandula ez zule ikusi kamixeta gabe, orduan hor dezepzio pixko batekin, minio orokorin ahitz pozik etorri da bai. Ikus dezagun... Itxasoren olagarroa nola gelditu den, eh? Bueno... Bueno... Gira! Txiki-txikin da. Itxura ona du, ez? Bai. Ba, ze zango dugu, ba. Ze zango dugu. Amar minutu besterik ez! Amar minutu besterik ez eta... Badak izun horazua zen, itzordura. Baina, venga. Venga, ongi pasa! Vale, ongi pasa! Bai, lasai. Vale. Kontrolatuko du. Regretoria lanzatu, eh? Venga. Lasai. Agur! Agur, gero arte! A ber... Rosa nola ikusten duzue, aukerak izango ditu zergatik. Ni guztu dut nahiko Kristianen estilokoa dela edo... Kaixo! Hombre, Rosita! Rauz lagunentzako. Rauz! Zepolita. Bai, guztatzen zaiz gehiago. Ez que Rosita ez zait guztatzen. Ez zait guztatzen, oza... Aserretu nahiz pizkat, baina ez garen ez ezagutzen, ba... Pasa diot, baina izan diot eta... Markamen eskatu dit. Zan oso guztatzen zaizula gastronomia o kanpoa jutea, ez? Bai, esko guztatzen zait probatzea janari berria eta horrelako gauzak, bai. Itelere joan nintzenean edibidez, ba, jan nuen pasta, pizza eta nokiak. Badak ez zer diren nokiak? Ez, zer dira. Ba, dira, da pasta eta dauka patata barruan. Eta nik hartu nituenean oso onak, baina gero ni nire etxera joan nintzen eta zan nion nire amari. Una magoazen egitea, tal, eta saiatu ginen, ez dakit zer gertatu zen hor, baina esastri hutsa izan zen. Beretan ez, zure ama esan duzu lehenu, zukalda ditzen hultza zela, ez? Bai, horregatik, oza, berari dena ondo zu ondo ateratzen zaino. Baina, da, zuk zituzu, oza, zuk zikaztezu, horrekin erlazionauta, o hobi bezalako zu? Hobi bezala. Bai. Bai, eske, lan bako itzaduka bere estres modua, baina... Bai, Rosa ikusieten nion, hazi bat edo antakertutikan, gero, aunkea nion kontaktuan, begipolita eskagai. Da, esan diotera kertzite da hori. Rosita! Ordon, Rosita zure izeko zera. Masala, hau. Bueno. Esko, gie. Direkto al abismo, tio. Rosa! Zer, begira, begira nola da terre, ikusi hor begira, ripartxu. Zertaz itzen duzu, eh? Ba, janariari buruz.
Eta janariari buruz zer, zer gustatzen zaio, zer ez zaio gustatzen, edo zer, zertaz zitzen? Bai, non egon gean, nora bidaiatuko gineateke, eta bai. Bai. Bidaiei buruz? Bai. Hora. Oso ondo. Italia era bidaia edo planeatu duzu, eh? Ez. Bueno, es que bakarrik arrazarekin ja eraman dio Italiara. Ah. Ay, claro. Eta bueno, zure baina orain... Ez zure arrozarekin nora eraman duzu, Cristian? Dentistara edo ez dakit. Egia da, Cristian deitu dianean Rosita, ba, aserretu nahi, zeren horrela deitzen diaten nire izeba eta osabak, eta ez zait gustatzen, osa... Bi minutu besterik ez! Aiama! Aiama! Bi minutu besterik ez eta orain diporotxetak egin gabe! Uriak zen moduz. Tontorrean ipini dituz badartxo. Egira, brotxeta ze polita. Ah, brotxeta, bueno, polita, bai. Bai. Berezia. Berezia. Baina zen bazatik jarri behar dituzu. Enpatxatzeko. Ah, ondo, egia. Amar! Como amar? Lau, iru, bi, bat, denbora amaitu da, denbora amaitu da, denbora amaitu da, txispun. Iruen artean, olagarroarekin nik azkenekoa, zeren ez nekien nondik ematen zean airea, orduan oso gaizki. Zail, zail izan da, bai, azken minutotan oraindik protxetan sartu gabean nitun, baina sartu dut pixko turbua eta bukatu denboraz, eta de hecho ongi, así que aprobatua. Olagarroaren errezetarekin oso pozik geratu naiz, estetikoki eta nik uste olagarroa bere puntuan dagoela, eta nik uste asko gustatuko zaiola. Uste duzu orain? No, ba, nik usteet, nola, behar dira. Zumaiakoa izan da, claro. Ostras. Ja, exigente erronka izan da. Erronka handigoa izan da, bai, bai, bai. Haupa, Cristian. Hombre. Sí. Sí. Ondo, bueno, olagorroarekin. Sukaldetan denetarik hartatu da. A ber, orain orain tokatzen zaion lehenengo, lehen izan naiz, a ber. Guretzakoa oso, oso, oso garrantzitsua, eta honekin ja bai serio jarriko naizela, da, bai. Zumaiar bat entzako, olarrua txikloso gotea da honok errena benetan. Brotxeta hau zuretzat, Cristian. Ah, bai, bai, neria, neria. Venga, a ber. Nola ikusten duzu? Ai, dekorazioa polita. Dekorazioa polita. Asekas. Puria pinta eharraka. Ah, bila. Pinta eharra. Karamelizautoa da hona. Epa! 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 Ba, daztatu nguet. Venga, hasi. Horrela, eskuekin, karo, brotxeta bat denez. Ha, pixka bat busti egingo duzu sartxan. Tengo eso, zer. Beti gala egiten du. Ja, zer. Ah, ona, ondo, puntua. Ona? Ona, ona, ona. Puntua, non, puntua. Gogor, gogorra ez da. Ez da, ez, gogorra ez, potxo esate. Potxo, ez da, potxo mutil buskabe, zet. Ez da, ez da, gustatzen txikle bat bezala gehatzea. Eta, hau... Eta honek puntu horta iritsia. Ondo da. Puntuazioa jartzen bat manun, ia ba. Zazpi, guzti ez zortzi. Zazpi bat, eh. Toma, zazpi bat? Bez, beti irabazpi. Jo, zer mierda nota. Ez duzu egotzen zazpitik. Ez que... A ber... Postrea. Postrea. Postrea namarrikoa. Zazpi lehenengo plateraren zat. Cristian olagarroarekin izan da superkritiko. Hauze da, bigarrena zuretzat. Zuria. Nire. Ai! Ai, ama! Bueno, dekorazio... Zuma gauza, eh? Artu, artu, eh? Nahi. Dekorazio ikuste detenez, politxoa. Termodeuneko asuntua gaitik, Zumaeko arrauneko elkartekoa. Gainak horria jarritu bolita, gainak guri Zumaiarrak gure logotipua hola gorria da. Jo, eh? El destino. Ez negien. Aurrea. Ze, Cristian. Ona hau, baina... Hau, askoz biguna hau bestia baino. Eta biguna hau zer da txarra hua? Baina, dekorazio aletikan, puntuali emango jot, eta berkuntzen gaitik, esan duten bezala, beti hori plus bat emate, orduan...
6,5 emango dio. 6,5. 6,5? 6,5. Kristian azkenean jarri dit, 6,5 ez dakit zergatik. Bigoina zegoen olagarroa eta gainera bi pure patata zituen. Hirugarren brotxeta zuretzat. Oh. Oh, nola ke, oh, oh. Ea ba. Ez du esan dios. Dekorazioz politxea, eh? Bai. Uste nuen erran bartzula ez zitzaela gustatzen. Baina... Zer, ez da izoa, baina olarrua, olarrua eta zaina ez dugu zuan fijatzen. Bai, bai, eta nola ikusten duzu, itxura aldetik? No acierto ni uno. Ai! Bi emaitza. Gure pixka bat ondo. A ver. Ai, ai. Ai, ama! Elena esan dut emezora, zumai arroi gehiena dugu binura, ba, olarrua han txikloso bezala gehatzea da. Ai, dios. Zan behin egin ez? O... Txikloso da behi egi ez? Bai. A ber, ze uste zute, ze nota uste zute? Iru bat, igual. Sei. Bai, sei. Sei, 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 sei. Bai. Zen bat puntu? Sei. Sei bat. Be, sei. Ondo, ondo. Bueno, ondo. Gustatiko gure Elena Olagarroa. Jodaro. Nik espero nun 8 bat edo baintzat, ze zaporaldetik pulpoa, zela osagai nagusia ongi zegon. Ba, gero postrarekin, hor claro. Desempate. Bai, hor ja gure aldetik eman barra dugu. Claro. Bai, bai. Bakoitzak postre berexio, así que... Postreak jatera joango gara? Guazen. Guazen, ba. Anima. Aurrea. Irurak asko gustatzen eskit. Behaien pertsona ezberdinak, eh? Eta etortzean, etortzean, nire beste zondo da. Zumaiako olagarro brosetak bezalakorik dastatu gabe geratu da Kristian. Baina oso paretsu daude sukaldariak sailkapenean. Postre errezetarekin zirte dozarte egiteko aukera izango dute. Kristian, postrea! Wow. Ez dakizu hauek etxetik ze postre ekarri duten. Bueno, osagaiak ekarri dituzte, errezeta ere bai. Eta zuk ez duzu jakingo bukaerar arte. Gozozalea zara postreak gustatzen zaizkizu? Asko, baino, ne limoiak kanpoa. Limoiak ez? Ez. Limoirik ez. Oh-oh. Oh-oh. Txaso? Nei perfecto. Abai! Hombre. Baina postrean... Ez zai gustatzen limoia generalean. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna postre batean? Ni normalean tartazalio ba naiz. A, tartazalio? Baina euskal tarta gustatzen da asko. Favoritu bena nik uste da, justu Zumaiarra izan da Euskal Herrian jaiota ba. Euskal tarta. Euskal tarta bihotzean. Kristian! Gero arte. Euskarri asko. Gio gabe, salio. Aio! Aio! Agur! Neskak limo irik ez. Ez dakit. Zuek limoirik ekarri ote duzuen postrea egiteko, oraintxe bertan jakin behar dugu, osagaiak ikusi behar ditugu eta. Zer gertatzen da, erakutsiko da dizkidazu? Bai. Saioa, jaso kutxa. Limoi, pixka. Limoia! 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 Limoiarekin zer egingo dugu? Zer egingo duzu limoiarekin? Beharrezkoa da zure postrea prestatzeko edo kozinatzeko? Duerik gabe, osagai agitz garrantzitsua da. Errandulikan ez zaiola gustatzen limoia, nere barrenak errandu galo. Bueno, jala hemos kagau, ja ez dugu suporatzen proba hau, ze ja limoia ez zaio gustatzen. Zein da, zuk kozinatu beharko duzun postrea? Nik egingo dut xamingoxua, dela Bortziri, Malerreka eta Baztaneko zona hortan iten den postre bat. Tanip hasieran pentsatzen duen Euskal Herri mailan ezaguna zela, baina iritsi nintzelikan Bilbora errantzaten ezetz. Orduan pentsatu dut, pos aukera ona dela pixko nire herritikan zertxo baitek hartzea. Aizu! Eta bortz. Oso ondo! Oso ondo! Nik uste zaioa ere pixka desmotibatu dela, baina, bueno, aporto daz. Rosa! Hemen gaude? Jaso kutxa! Zer dakago hemen? Ara! Denetan idako azula aranja, kiwia, limoia... Bai! Zer egingo duzu? Bota limoia. Limoia bota duzu? Bai, barrezka da. Bueno, nik ez dakit, ze postre prestatu behar duzun? Ba, Macedonia. Macedonia, zergatik? Ba, simplea delako, koloretsua eta naturala, ni bezala. Hoxe, ondo egina. Bai, bai. Krisanek esan du limoiak ez ezkio galea gustatzen eta justo nire Macedonia, ba, zukua limoiaren da eta ere laranjako, orduan, ba ez dakit zer egingo duten. Hirugarrena. Bai. Hope itxaso. Jaso kutxa. Zer daukagu hor? Ba, hemen
Bade, osagaiak egiteko gazta tarta. Tartak gustatzen zaizkiola. Ez que tarta honekin nire amona gaztea zenean nire aitona enamoratu zun. Oh! Que bonito! Ze polita! Oh! Oso historio polita da. Bai, nire amonak 15-16 urte zitu nian taberna batean iten zun lan, eta tarta hoiten zun. Eta ne aitona gaztea zenean larun batero juten zan taberna horta, eta beti tarta gazta eskatzen zun, eta ni amonak beti esaten du tarta gaztak enamoratu ziola. Beno, neskak, hiru postre. Hirurak, Kristianentzat. Hemen dena erabaki daiteke, kontuan hartu. 20 minutu. 1, 2, 3, lapikoak zutan. Neskok, ala eta guztiz ere, zeinek du irabazteko aukera gehien? Limoia kontuan hartuta, nik uste bera. Bai. Ados? Baina... Nik uste Rosak, ze kriston puntu pila ditu. Ja. Claro. Arrozarekin, bueno, bueno. Baina hemen... Baina batatakin... Naparrak ekarri duen postre berezi honekin konbentzituko te duen. Nik uste baietz, eh? Azkenean imaginatzen duzu, limoia gustatu eta bere zera, osagai favoritoa gerta izan daitekela. Gerta daiteke, gaina xamingo xona gitzuna gelditzen da, eta nik uste aurre iritzi hori kenduko dula. Oso ondo, aurre iritziak kanpora. Bai, ez aizkigu gustatzen. Adi, 10 minutu. Gelditzen zaizkizue postrea bukatzeko eta platera aurkezteko. Zer da? Ba, hau da gazta, gazta da tarta honen osagairik garrantzitsuena. Zinean da, zaporea emango diona eta toka emango diona. Rosa. Rosa, zer? Ez aki? Neskak, neskak. Neskak. Armi bat? Bai. Agian beste modu, beira, berrikuntza gustatzen zaizkio. Horrela jarri aldio zu postrea? Ai, ama. Zer gertatu da? Almi barrakin ez dakit zer gertatu den, bat batean bota dut eta hor geratu zait goiaran, agobiatu naiz eta desastre bitxe izan da. Ai, etxen konfitura! Erretzen zaitela? Erre da? Ez. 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 Ez da erre. Lasai, neskak? Ai, ama! Zer? Ez, ez da neria uste dut, eh? Zer gertatu da? Teja originalak, ez ditut inoz horrelako ikugusen. Baina bentsatuko gortu egin dira. Saiatu naiz tejak egiten, minio horrela ez da aurkeztu, hasi ez dakitzen goduten. Zukaldariok, azken 5 minutuak! Azken 5 minutuak eta platerak aurkeztu beharko dituzue, postreak! Itxaso, Sarsabiz? Bai, eske, oantxe sartukoet. 5 minutu besterik ez dira gelditzen? Ja, horregatik sartukoet orain. Zer moduz, Macedonia? Ondo, ondo. Ondo, karameloa urtu duzu azkenean. Bai, azkenean urtu dut eta ondo, ondo. Ondo gelditu da. Bai. Zezatuz lapurtzea? Bai... Venga, hartu pixka. Ba, duzu kutsara edo. Zenbat, emango diozu? Nahi duna. Ah, bai? Bai. Bueno, nahi dezuna ez dara, utzi pixka. Pixka bat utzi beharko diozu. Aprobatzen bali madut mermeladagatik, ematen zut puntu bat. Imaginatzen duzu berekin abazten duela mermeladagatik. Teja ikusita ez zinula aurkeztu, eta xamingo xo bakarrik aurkeztia, pena bat zela, ikusi dut itxaso bat zuela mermelada sobran, eta orduan pixka bat lapurtu nio. Nila bukatu dut. Bukatu duzu oso ondo, zurea? Ere bai. Itxaso... Bai, ja aterako den, non dago guantea? Hor, etxon, hemen. Ah, bale. Aine era, ibili naiz, ez dakitela ez da bestiak zein duten behe postreakin. Igual kentzen diot erreta dagona, uzten detorrela. Igual moztu ez, iskin hori. En plan rustiko, bestela. Ni aterako nuke pixka bat erdi... Ni moztuko nuke eskin hori. Bai, sakem hau. Sakem hau. Itxaso pixka eta gobiatu gaik usi dut, eta hor joan geha laguntzea. 20 segundo! Azkara... Bota, bota, baietik! Egin bihot bat honekin bestela. Bota pixka torrela.
azkarrin naiz, baino alare, denbora gehiago behar nun gazta tartala behan ondo egiteko. Bost, lau, iru, bi, bat, denbora amaitu da. Ni oso pozik gehatu nahi zindeten postriakin generalean, egia da igual denbora gehiago izango banu hobeto ateako zitzei dala, baina, bueno, nik uste asko gustatuko zaiola. Nire ustez probabilitate gehiago postrau irabazteko itxaso ditu, zeren ez dauka limoia eta orduan, ba... Postriak ikusita nik erango nuke, lehenengoa itxaso, bigarrena rosa eta azkena nik. Izo dut, bardu? Nik bai, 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 bai. Aupa, Cristian. Hombre, kaixo. Azken dastaketa izango da, Cristian. Oraindik ez dakigu afaria zeinek irabaziko duen. Are gehiago, zuk daukazu azken erabakia momentu honetan, postreekin. Hasieran beste erabaki bat hartu duzu. Lehen begi kolpean gehien gustatu zaizuna esan didazu zein den. Ja, zein izango duen abi kolpez. Nik uste dut saioa. Bai, bai. Nik zera galdetu nahi dizut. Iritziz aldatu zara? Oain pixka dudatzen dago, baina... Bai. Osa, dudak ditu, oraindik aukerak izango ditu. Bai, bai. Puntuak emango dituzu, baina oraingo honetan, eta hau berrikuntza da, hirugarren dastaketa honetan, puntuak ez dituzu esango, idatzi. Ai, idatziko ditu. Ditu esango? Ai. Ez dakit, limoiren bat edo agertuko ote den. Limoia. Limoia, pues nire bat duza apore bat a limon, que... Zukazkinen botea duzu limoia? Bai. Ah, bueno. Zuko egiteko, bai. Lehenengo postrea. Cristian, hau zuretzat da. Ai, niria da, niria da. Txan, a ber, marrubi asko gustatzen zait, hori gana tartare bai, baina... Baina? Ikuste zaio gaino entzekua erreta kala. Ah, errea, ez duzu kendu azken? Kekitiz, mikiz. Kanpoko zatitxo horiek pixka bat erreza izkio. Bai, horra haitek ez. Cristianek nire gaztatarta probatu unian, seioan hasia esaten erreta da hola ez dakitze, zekit izmikiz da hon. Tira, ba. Zaude bertzen dure. Gorra, bai. Eta oso gorra. Ura hor daukazu, eh? Ura! Itxaso... Como que ura? Dentista eta medikua, atrakia. Bueno, lehenengo postrearen zat puntuak, hemen idatzi beharko dituzu. Zazpi bat, hola, bai. Nik uste zazpi bat errango dula, bai. Ez dut ikusi. Asko tardatu du idazten, eh? Zer jarri. Afaira juteko irrikitan nago, baino nik uste esperantza galtzen nahi naiz. Cristian, hau zuretzat da. Oh, zer polita. Ai, zuria! Oh! Hau gustatu zaio. Zepolita. Bale, horako, zeu bat ez. Marrubiak, zuri gustatzen da eskizuna. Bai, sandia matu gauk. Baita ere, sandia baita ere. Baina zukua, zukua ez du hartu. Ja. Aurpegia guztitan berdin gai hartzen. Hoxu ba. Eta, ondo? Bai. Gustatu zaizu? Bai. Go. Beatzi amaz. Bai. Algozen ikustea eazer. Bai. Jartzen. Un 7 como una casa. Zazibat, ostras. Falta zaiguna, hirugarrena eta azkena. Eta azkena. Obrena mairako. El limon. Zer gertatuko den ez dakigu. Zein izango da irabazlea. Ez dut urduri. Bai. Bera urpegia, mese. Bera urpegia, kusi bera urpegia. Hirugarren postrea. Cristian, zuretzat. Zer susto horpeia, tio, egitan! Jogurra. Jogurra. Jogurra izan daiteke. Usain duela egit. Osedez? Ze usain. Hombre, pues menta, badu menta. Du, horrek. Menta, mermeladaka. Eskerrak nik nire marmelada utzi dio dala bere tokea emateko. Mermelada batek ez dio haimertzeko mesedea egiten samingoxari, baina itxuran bai uste kolore puntio errek eman diola. Mermelada zer mermelada da? Uste, Marrubiena? Marrubiena. Marrubi. Ez,
mora. Frambuesa. Frambuesa o la con bat, bai. Marrubia, marrubia, bai, no? Es que mermelada egiten tarratu dut pillo. Oparitu dizuk. A ver. Bera aurpegia, ona, ona. Bai. Imoia. Ui. Baina, ona, oso ona. Limoia eta ondo dago. Bez, gustatu zaio limoia. Desafio punto bat indit, eta gustau zait. Gustatu zaitzu limoia. Bai, irabazo indit, eh? Bai. Beira, abera zen nota jartzen. Hau irabazle. Eta limoia, hasieran ez zitzaion gustatzen eta orain gustatzen zaio, Krisiani. Ez. Bueno. Wow, kaso hau espezial izan da. Bueno, gustora hartu duzu. Gustora hartu duzu. Eta jango nun mila aldiz. Ondo, ondo, ez da gutxi. Aurrera. Oso goizu. Sei bat? Indu hola, ez? Behatzi. Amar bat jarri. Ez. Amar bat jarri. Bai. Amar bat jarri. Bai! Ai, zein joango da farira. Ba, bere ala, ikusiko dugu. Zorte hon. Nik uste dut zu izango zaera, zen nik aurrekotan nota baxu bateri dut. Bai, baina hemen notan abaldima dut gazte. Ja, pero... amarreko balima dut. Ai, ama... Bere ala ezagutuko du Kristianek bere gustoa limurtzea lortu duen sukaldaria. Eta afari baten bueltan, sukaldari garaileari aitortu beharko dio nor den gehien gustatu zaiona. Bat egingo aldute. Beti hor zai, peri hor nahi, destu tau nahi, negar malko bat ustutzeko erez naiz gai. Beti hor zai, peri hor nahi, destu tau nahi, destu tau nahi, destu tau nahi. Geldirik nire zuloa, hau bat, espero zenian. Azkenea limuia garaie. Suposatzen nun, gaine izan, ez da hume bat retar, porque leheno beitu beten nian, alo limuia izan de tenian que no me gustaba, beitu bai, eta gustatu zaizu azkenin. Oso guapa dago gainera, Bai. Bai, oso guapa dago. Ninet jakin, hor barruan zein dagon. Baina, Kristen urte. Lehen biztan, bai, aukeratu jazun eri, don horri aukeratu jazun. Ikusiko dugu. Hemen dago. Eta ikusten alda. Ikusten zuzte reakzia izan da, urduri jarri da. Limoiarekin berra dizkiletzea lortuta, amarrekoa eramandu saioaren Xamin Gozoak. Eta 24 puntu eskuratu ditu guztira. Hurbil geratu zaizkio Rosa, 22,5 punturekin, eta Itxaso, 20,5 punturekin. Kaixo bikote! Erki zaudete! Zorionak! Zorionak! Baina gauza bat falta zaigu. Kristiani lehen begikolpean gustatu zaiona zein den jakitea falta zaigu. Galdetu jo, binoztit deus erran. Erantzuna hemen dagoelako. Eta, saioa, ea zurekin bat egiten ote duen, ere jakin nahiko zenuke, ez da? Bai. Misterio horren erantzuna hemen daukazue. Ai. Urduri jatzen nahi da. Aireketzen aldut. Honegin, Bale, eskerrik asko. Aio. Venga, ba, nik emango epazua. Zure egiko zu. Ai, azkenean nire erabakia izan da zirakua. Ai, altxako du. Ai, ba, espero. Tia, zuzea. Ai, ama. Osa, zuak apartu ingun hor. Bai. Txingo, bestela. Bai, egia esan ala izan da, momentuan hori izan da. Baina, eta nor espero zenun agertzea orain? Bera espero zenun? Alnun pentsatu nun hasiera baten altzen ala izan... Biletako bat altzen izan, ez dakit. Ez dakatola batola fijo bat. Gustatuko lehizten da, horregotea, baina saioa gaixua, hor marroia...
Eta jakiten alda zen nota jarri diazun emaitza horretan? Ah, zero bat. Ez, ez dut uste zer ez unkompentsatuko. Ez, brometan eriz. Zer nota jarri duzu? Amarrekoa. Osa, amarrekoa. Bueno, niretzat hobe ez, hola irauzi dut, beltzatzen dut nira bazeko, así que, konten. Ta, bai, baina oso gozo. Ja, bakizu, errezetan eba duzu edo gehi proatu nazu Nafarroa, eta Nafarroan izan entzu gehiago. Bale, bani Nafarroan joa postreen bila. Baina zer izan dugu. Nafarroa jungo dela saio aki. Aki nire pareja. Bai, bai. Azaioan errezeta espeziala jatea. Jungo nintzateke, bai, saioaken afaltzea, baina zumaiko portuan izan barko zuen. Nik irauzi dut, minio, bueno, lasai, Rosa eta Itxaso konbiatuko dizutela berako bestatara. Plan bat propazuteko dizut. Bale, a ber. Postria bila jungo nintzela, Nafarroa, baina zuk, zumaila torre berzea, nire aita nola arrua jatea. Benetan guztan gozizu. Primera vale, nitu. Beste erronka bat. Venga, ba. Zumaiera gonbiatu dit, joanen ez, bineo zut prometitzen olagarro janen duteni. Ez zai hola bat egustatzen olagarroa. Hori da beste batzu probaitu lako baino. Nira eta naprobatzen unian... Hai, ama. Ba. Txin-txin bat? Venga. Esan behar dizuet, bera alaia dela. Eta Deustuko kosmopolita. Bai, bera Ainhoa da. Kaixo, guztioi! Kaixo, Ainhoa! Eta niri buruz zer pentsatzen duzu? Eso ya descubrirás. Ah, vale, vale. Zein da lehen begi kolpean gehien gustatzen zaizuna? Honekin geratuko naiz. Ez noen uste. Denbora amaitu da. Hemen erabakitzen da guztia. Ainhoa... Zuretzat. Oh! Oine zer da. Mutil txiki bat egin duela dirudi. Ah, bai. Bai.